Udalerri euskaldunek euskararen ezagutzaren galera nabarmena izan dute azken hamarkadetan Euskal Autonomia Erkidegoan eta are gehiago jaitsi da erabilera. UEMA, Udalerri euskaldunen mankomunitateak argitaratu ditu datuak biltzen dituen txostena asteazkenean eta kezka agertu du euskararen arnasgune diren herrien desagertzeko arriskuagatik. Ezagutza gutxitu da, etzeko erabilerak behera egin du eta lehen hizkuntza moduan euskara zutenen ehunekoa ere txikitu da. Joera berdina izan du lehen hizkuntzaren tasak. Biztanle euskaldunek geroz eta gutxiago dute euskara lehen hizkuntza gisa. Hamarkadatik hamarkadara berresten den joera da eta egun biztanleen erdiek pasatzuk dute euskara lehen hizkuntza bezala. Kontrara, euskaldun gutxien biltzen dituzten herrietan hasi egin dira ezagutza eta erabilera azken urteetan. Hala, gehiengo dira biztanleen ehuneko 77 euskara menperatzen duten herriak. Kaixo guztioi eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 17 ditu gaur eta osteguna da. Eta UEMak emandako azken datu hauekin, atean dugu euskaraldia, bihar hasi eta abenduaren 2 arte, 15 egun intentso biziko dituzte hau bizi belarri prest eta arigune funtzioak beteko dituzten norbanako eta entitateek. Hitza. Inguruan eragiteko ekintza. Berriz kalera ateratzeko garaia. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo euskaraldian? Esazu hitz bat sendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Eguneko lerroburu gehiago ekonomia alorretik Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du. Asteartean bildu ziren azkeneko sindikatuak eta patronala, baina langileen ordezkariek salatu zutenez, patronalak ez zuen proposamen berririk aurkeztu. 11 hilabete daramatzate ituna negoziatzen. 6 greba egun tarteko. Legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko metalgintzako plataforma eta protesta egin du Bilbon lan gatazkan Eusko Jaurlaritzak hartutako jarrera salatzeko. Parlamentura jungo bera talde politikoei beraien implikazioa eskatzera eta ikusiko dugu hemendik aurrera. Alde batetik ikusten duguna da Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Alderdi Jeltzalek ez dela langileen alde posizionatzen, exigitzen FEBEMI sortzen den aberastasuna modu justu batean banatzeko, hori alde batetik, baina ez hori bakarrik. Gero ere ikusi duguna izan da, nola mobilizazioetan eta greba egunetan ze jarrera eduki duen Eusko Alderdi Jeltzalek ertzaintza bidaltzen, langileak jipoitzera, atxilotzera eta askotan esan duguna, ezta? Metalgintzarena ez da blokeatuta jarraitzen duen lan gatazka bakarra, Bizkaiko zahar-etxeko lan hitzarmenak ere jarraitzen du ezatzera ez aurrera. Langileek egunero pairatzen dituzten prekarietatea eta lan eskubide urraketak salatzeko grebara deitu du LAB sindikatuak gaurko eta biharko. Zaintza sistemaren privatizazioa salatu du sindikatuak. Nekane Olalde, Ermoko baletxe zahar-etxeko langilea. Egoera da larria, oso larria. Erresidentzian gaude langile barik, erresidentzian gaude estresauta gau hori, txarto. Zergaitik, eoten naiz ni bakarrik 15 oneri janaria emoteko. Zelan egiten duzu hori, ezin da, oso larria da egoera. Eskatzen dugu Sergio Murillori jartzeko gurekin hitz egitera. Berak baloia beti botatzen dabe kanpora, beti botatzen dabe. Es un tema entre empresa y trabajadoras eta ez da egia.
Era berean eta ela sindikatuak deituta egingo dute greba datorren astean Bizkaiko sahar-etxe pribatuetako langileek. Sindikatuak salatu du patronalek 255 milioi euro publiko jaso dituzten bitartean, langileek 16,5% erosahalmena galdu dutela. Ainhoa Tirapu, elako Bizkaiko sahar-etxetako arduraduna. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztera patronalak eta hala ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko. Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sortuko da, modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera hurbilduz, unidades convivenciales ditzen dena erderaz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaiena. Bestalde, akordiotik oso urrun jarraitzen dute Arabako ardogintzan sindikatuen arabera. Arabako batzar nagusietara joko dute egoera azaltzeko eta ondoren agerraldia egingo dute. LAB, Comisiones Obreras eta UGT osatzen duten intersindikala, beste mobilizazio gehiago adosten ari da abendurako. Nerea Gartzia. Soldata igoerei dagokienez aldaketa batzuk eman direla iragarri dute. Hala ere, gainontzeko edukien inguruan ez dute negoziatzeko borondaterik ikusi oraindik. LAB sindikatuak esan duenez, egoerak bere horretan jarraitzen badu grebak eta lanuzteak egingo dira baita ere. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21 egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa, Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmenak negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten, eta orduan LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Oraingoan Arabako batzar nagusietara jo dute sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioak oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoerei dagokionez aldaketa txiki batzuk eman dira. Hala ere, gainontzeko edukien inguruan ez dute erantzunik jaso. Besteak beste jardunaldiari eta istripuen ondoren ahalmenaren jaitzierari dagokienez. KPIko euneko bermatzea hitzarmenan, eta gero jardunaldiari dagokionez, 2023 urtean 8 ordu jaistea lanaldian, eta 2024an beste 8 ordu. 10 urte baino gehiago daramagu ordu berdinekin. Eta gauzako bera ez badira jaten, lanuztekin edo grebekin hasiko gara. Gauzak horrela Arabako batzar nagusietan egindako agerraldiaren ondoren mobilizazioa egin dute 3 sindikatuek. LAB iragarri duenez abenduaren batean mobilizazioa aurreikusita dago, horrez gain Comisiones Obreras eta UGT-rekin adostuari da Gasteizen ospatzen den ardo Araba testu inguruan sektorearen egoera bertara eramatea. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko emakumeen bigarren asanblada egingo dute biharkoan Gasteizen, prekarietaterik ez, soldatetan ezta pentsioetan lenlopean, emakumeen errealitate ekonomikoa azaleratzeko. Batzarra amaitu ondoren, elkarretaratzea egingo dute. Gasteizeko legebiltzarraren aurrean bertan, asanbladan adostutako manifestuaren berri emango dute.
Pentsiodunen mugimenduko emakumeen bigarren asanbladari buruz hitz egiteko bat egingo dugu, jarraian, eta zuzenean, Ana, mezorekin eguerdion, Ana? Bai, eguerdion. Beno, zein da biharko asanbladaren xedea? Biharko asanbladaren xedea da, batetik zederik eta nagusiena da guk emakumeok, emakume pensionistok ditugun arazoen gainean hitz egitea eta gure artean gauzak eta eztabaidatzea eta argitzen joatea, ezta? Gure biharko asanbladaren esan digun titulurik eta nagusiena da prekaritatea. Prekaritatea bada neko gai transversala, ikutzen gaitu eta jendarte guztia ikutzen du prekaritateak gaur egun. Hiru lau izan ezik, horrek aberatzak ez direnak izan ezik. Eta baina bereziki emakumeok prekaritatea plus batera sufritzen dugu, ezta? Hori da bihar guk horren gainean hitz egingo dugu eta prekaritateak ertz asko ditu, neko poliedrikoa da. Eta horren barruan hitz egingo dugu alarguntasunaren gainean, hitz egingo dugu eta izango dugu pertsona bat, kanpo territorikoa migrantea da pertsona bat, eta bere problematika zehatzaren gainean hitz egingo dugu, bero prekaritatearen gainean orokorrean hitz egingo da eta ikuspegi sindikalistatik prekariaden gainean hitz egingo dugu. Ez bakarrik prekariade berak dakasene arazoak, baizik eta arazoak bai, eta egoera zenbat larritzen duen prekaritatean, baina baita ere horren neurrian izan ditzakegun aukerak, ezta? Borrokan jarraitzeko horrek eman behar digun indarraren gainean. Prekarietatea azaleratuko duzue, emakumeengan zenolako ondorioak edo zenolako sama den soldatak eta pentsioak aipatu dituzue lotura zuzena dutelako, ez, bata bestarekin, eta sektore feminizatuetan ere jarriko duzue begirada, soldatarrakalaren eta prekarietatearen abiapuntu gisa ere, ezta? Bai, gaur egun ere badakigu ezta, prekaritatea berak zelako desberdintasuna eta desberdintasuna dakarren, emakume izan edo gizonezko izan gaur egun ere. Horre ez du esan nahi, gizonek ez dutenik sufritzen prekaritatea, baina gaur egun ere, inkluso pensioetan badago 124ko arrakala eta pensioetan parkatu 127ko arrakala eta soldatzetan ere jarraitzen du arrakala horrek existitzen eta 124 da. Gero horre kolektibo feminizatu horietan edo lan feminizatu horietan bestelako arazoak ere badaude, ezta, eta migranteak duten arazoa da besteak beste estrangeria legia eta esan nahi dut. Hor, lehen esan dudan moduen aspektu asko dago, horren gainean hitz egin behar dugu eta bide bat markatu nahi dugu aurrera egiteko eta borrokan jarraitzeko. Eta biharko biltzarraren ondotik egingo duzue elkarretaratzea, eta asteburuan ere mobilizazioak ez dute etenik izango. Bai, egingo dugu elkarretaratzea, ordu batak eta laurdenan edo egingo dugu elkarretaratzea parlamentu eurean, gu gara Inazio Aldekoa kulturetxean, eta kulturetxe hau oso hurbil dago parlamentutik. Zergaiti parlamentu horrean behar bada, edabidetako jentia bertan egongo dalako. Gasteizen alkateak edo, beti dauka, edo azpaldiko horretan daukan ohitura da, ospitaletan agerraldi bat egiteko, eta guk aprobetxatuko dugu hori, joango gara parlamentu horrera, eta nahi duguna da, asamblea izango bat dabe, barrura begirakoa edo, ez zelako misteri dagoelako asamblea bertan, ez da? Baina bai nahi duguna da, guk gero, asamblea amaienan irakurriko dugun manifestoa, hori publiko egitea eta zabaltzea jendarte osoan. Biharko ariadi egongo gara, Ana Mezo, eskerrik asko gurean izatagatik. Bale, hurrengo arte eta nahi duzun arte. Eta gaitza aldatuko dugu, 3 zabortegi handituko ditu Eusko Jaurlaritzak, eta beste 3 berriro ireki. 2030erako 15% apaldu nahi ditu botatzen diren hondakinak, eta autosufizientzia bermatu nahi du eremu horretan. Horien artean, Gordelegiko zabortegia handitzea aurreikusten da, hala ere, Gasteizko udalak adierazi du zabortegia ez dela handituko, beharrezkoa ez delako, Nerea García.
Eusko Jaurlaritzaren berriak zenbait erreakzio sortu zituen, batez ere Gasteizko udalean. Udaleko ordezkariek iragarri zuten Gasteizko udala ez zegoela aldaketa horren alde, eta Gardelegiko zabortegiak hurrengo 10 urterako edukiera duela. Izan ere, argitu zuten udalak ez zuela baimenduko hondakin arriskutsuen sarrera. Eusko Jaurlaritzak hondakinen kudeaketarako plana aurkeztu berritan ezinegona sortu du zenbaitengan. Jaurlaritzak 2 zabortegi berrireki eta beste 2 handitzeko plana aurkeztu du. 2030 urtera bitartean sortuko diren beharrak asetzeko izango dira, eta Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo zaborrak eramatea saiestu nahi da. Horrek bere baitan hartzen du zabortegi batzuetan hondakin arriskutsuak sartzeko aukera. Hori da hain zuzen Gasteizko udalak Gardelegin onartuko ez duena. Gasteizko udaleko iturri jakinarazi dutenez, Gardelegiko zabortegia handitzeko beharrik ez dute ikusten. Udalaren aurreikuspen eta planek bermatzen dutelako biltegiratze gaitasun nahikoa, datozen 10 urteetarako behintzat. Baina hori bakarrik ez, Gorka Hurtaranen udal gobernuak ezezko borobila eman dio Jaurlaritzak Gardelegin amiantoa bezalako hondakin arriskutsuak biltegiratzeko egin duen proposamenari. Gogoratuta udalak berak eskatu behar duela horretarako baimena, zabortegiaren jabea den aldetik eta ez duela alakorik eskatuko. Bizkaian ere bada kezkarik, Igorre, Lemoa eta Maiabiko zabortegiak zabalduta lurraldeak bilduko direlako 2030 artean behintzat erkidegoko hondakin gehientsuenak, eta kezka batez ere Artxandako austera ere irekiko delako. Hain zuzen ekologistak martxan taldeak salatu du Lindanoa atzema zuten lekuan zabortegia austera irekitzeko planak eskatzen duela gutxienez eztabaida ireki eta gardenagoa. Gipuzkoan berriz Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatuak Euskadi Irratian salatu du plangintza horretan galduen denbora. Asensioren hitzetan hondakinak kudeatzeko azpiegiturak ezinbestekoak dira eta azkar egin behar da. Tapiari eskatu dio plangintza azkartu egin behar dela, legealdia bukatuko delako eta ez dakitelako zein azpiegitura izango dituzten. Asensioren arabera aurreko legealdian Gipuzkoako Aldundian erakutsi zuten zaborren tratamenduari irtenbidea emateko 4 urtetan azpiegiturak egita posible dela. Sexu askatasuna bermatzeko lege integralak, soilik bai da bai bezala ezaguna denak, komunikabideen azalak bete ditu azken egunotan, hainbat ebazpen judizialek kondenatutako bortxatzaileen zigorrak murrizten dituztelako, zigorrak murriztea justifikatzen dute argudiatuz lege berriak zigor txikiagoak ezartzen dituela delitu berberentzat. Hay jueces que no están cumpliendo con la ley. Los estereotipos, el machismo, pueden comprometer la imparcialidad y la integridad de los sistemas de justicia y que esos mismos estereotipos, ese machismo, puede hacer que haya jueces que apliquen erróneamente la ley o que la apliquen de forma defectuosa. Eta ostegunero legez, musikaz blai dator, musika zuzenean ensaioa, gaurkoan kokein musika taldea izango du protagonista, Koldo Otamendi aurkezleak emango dizkigu azalpenak jarraian. Kokein taldea izango da gaurko musika zuzenean telebista saioaren protagonista nagusia. Taldearekin Eibarren egin genuen hitzordua, argitaratu berri duten Atomika diskoa ezagutzeko. Honako diskoa taldearen estudioko 7. emaitza da, 20 urte pasatxo iraunduen musika bidean. Taldeak lasai hartu ditu gauzak, eta azken urteetan zuzenekoak eta diskoak tartekatu izan dituzte. 2019an Lera diskoa ikusi zuen argia, taldearen 20 urteak ospatzeko egin zuten disko txikia. Digitalki kreatu zen eta grabaketak Gaztain estudiotan burutu zuten. Einaut Gaztainaga izan zen soinu teknikaria, eta bideo horretan taldearen musika norabide berria markatu zuen disko txiki horrek. Horrela iristen gara Atomika diskara. Bertan, roka zutabe nagusi izaten jarraitzen du. Baina era berean badira bestelako erritmoak ere, eta era berean elektronikara gertualdi bat. Sinteak badira eta gitarrak sinteak bezala erabili izan dira hainbat kantuetan.
Hoiekin batera betiko gitarra zorrotzak eta base ritmikoa, eta guztiaren gainean Zaloaren ahots potentea. Kokain taldearen talde formazioa apenas izan du aldaketa azken urte hauetan guztietan. Zaloa ahotsetan, Iker eta Txitxez gitarretan, Jatxu basuan eta Lete baterian. Hori izan da taldeak azken 20 urte honetan izan duen talde formazioa. Diskoak eta zuzenekoak tartekatu izan dituzte urte hauetan guztietan. Taldearen aroak errespetatuz eta taldekide bakoitzaren aroak errespetatuz ere. Atomika disko berrian 8 kantu barneratu dituzte. Taldeak azken 2 urte hauetan Entsegu lokalean sortutako kantuak, hainbat kolaborazio badira. Horietako lehena, Miren Arbaizarena da, Maizena. Kantu batean hartzen du parte, eta kantu horretan Zaloarekin batera abesten du, ahots joko polita sortuz. Bigarren kolaborazioa Ezpalak taldeko Juanjorena da. Azken garaian zer esan handia eman du Ezpalak taldea. Diskoak eta zuzenekoak tartekatzen ari dira azken urte hauetan guztietan, eta gaur egun Euskal Herrian den rock talderik importantena izan daiteke. Era berean, esan daiteke bere abeslaria den Juanjok ere, kriston ahotsa duela, eta disko honetan ere horrela islatzen du. Diskoan topa daitekeen 3. eta azken kolaborazioa Kiliki Freskorena da, Txin Mafia taldeko kidearena. Ispiluari begiratzean izeneko kantuan hartzen du parte, bai eta kantu horrekin egin duten bideoklipean ere. Rock kantu boteretsu bat da honakoa, eta azken zatian Kiliki Fresko sartzen da bere abesteko era bereziarekin. Diskoa kalea zuzeneko emanaldietan aritzeko gogoz da Ibarko taldea. Lehen geltokia Durangoko azokan izango da, ahotsenean, eta hortik aurrera Euskal Herria zeharkatu nahi dute. Era berean, taldearen asmoa atzerrira edo Estatu Espainola joatea da ere, disko berriago aurkezteko. Esan bezala, gaur gaueko 10:00 aurrera, hemen 11 telebistan, Kokain taldea, musika zuzenean, telebista saioan. Eta Bizkaiko emakume sortzaileen topaketak egingo dira larunbatean, Bilboko Euskalduna Jauregian. Maria Ribero abeslaria da antolatzailetako bat, eta pantailaren beste alboan daukagu. Eguerdio, Maria. Kaixo, eguerdion. Bueno, lehenengo edizioa dugu honakoa, zein zederekin jaio dira topaketak? Bueno, gure nahia izan da ezagutzea batez ere emakume bizkaitar eta sortzaileak, eta nahi du jakin zeintzuk diren, nolakoak diren, zer pentsatzen duten, zer nahi duten, eta horretarako, topaketa antolatu ditugu, zelako kulturideiak kooperatibatik, Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera. Zein garrantzi hartzen dute emakume sortzaileentzat topaketa hauek? Lehenengo topaketak dira, eta ikusiko dugu zen nolako bidea egiten dugun, argi daukagu hau dela bidearen hasiera besterik ez. Baina uste dut garrantzitsua dela batzea, garrantzitsua dela hitz egitea, ezagutzea, eta elkarrekin zer nahi dugun eta nola nahi dugun eraikitzea. Zer antolatu duzu, hildo honetatik larunbaterako, zer nabarmenduko zenuke gitarautik? Goizean hitzak hartuko du garrantzia, eta hor, eztabaidatzeko aukera izango dugu, hausnartzeko eta dana delakoa, eta arratsaldean ekintza, holan banatu ditugu topaketak, eta arratsaldean ekintza, hori izan nahi du, poesia, musika edo antzerkiaz gozatu ahal izango dugula, eta nik uste garrantzitsuena da, hemendik aurrera sortuko dugun hori, topaketetatik aurrera sortuko dugun bidea, baina topaketak, nik uste garrantzitsuak direla, hori guztia egiteko eta gozatzeko baita ere, gozatzeko ere badira. Abia puntu bat izango direla, hitzaldi eta topaketa guzti hauetan antolatu duzuenetik tiraka, zer sortu dezakeen hori ere badagoelako airean, esan dugu, larun batean egingo dituzuela, lehen topaketa hauek, ez dakit oraindik garaiz dagoen jendea apuntatzeko. Hori da, webune bat daukagu, best.eus, bertan izena eman dezakezue, oraindik ez da bete. Eta, goizeko partea batez ere, igual norbaitek ezin du joan da, streaming bidez ere emitituko dugu. Eta, oraindik bai, garaiz horitzate izena emoteko, doainik da, eta gonbidatu den zaudete. Gonbidapen horrekin geldituko gara, Maria Ribero, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko. Batarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko gaurkoan gurekin izango dugulako, Igor Arroyo Lab Sindikatuko koordinatzaile orokorra, orain arte.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu, Igor Arroyo, Lab Sindikatuko koordinatzaile orokorra, eguerdion. Eguerdion, bai. Atzokoan txosten bat argitaratu zenuten, eta bertan nabarmentzen duzue, Euskal Herritarren erdia baino gehiago prekarietatean bizi dela. Zeri erantzuten dio honek? Horrela da, batzuetan datu isolatuak erabiltzen direnean, ez dugu antzematen egoeraren larritasuna bere osoan, eta guk 3 datu gehitu ditugu. Alde batetik langabezian dauden langileak, beste alde batetik enplegu bat izan bai, baina 1.400 euro gordin baino gutxiago jasotzen dutenak hilero, eta 3. populazio inaktibo bezala agertzen diren pertsonak, baina oso aktibo daudenak. Bereziki, etxeko lanetan aritzen diren emakumeak 200.000 Euskal Herrian, estatistiketan kontutan hartzen ez direnak. Horiek guztiak batuta 800.000 dira. Alegia, 800.000 lagun, bilangiletik batek, ez dauka bermatuta diru sarrera nahikorik, eta ez dauka, kasu askotan, enplegua ere bermatua. Egungo testu ingurua guztiz zeharkatuta dator inflazioarekin, soldatak KPI-aren arabera eguneratzea da erosa ahalmenaz galtzeko aukera bakarra? Hori da neurri gakoetako bat. Eta guretzat oso oinarrizkoa, gutxieneko bada, guztiz arrazoizkoa. Langileok azkeneko 10 urteetan 6.000 euro urtero galdu ditugu bataz beste, eta ezin dugu onartu, ez dugu onartuko beste soldata galerarik. KPI-aren araberako soldata igoerak egin behar dira, horretarako ari gara lanean enpresetan, horiek badira ondasuna banatzeko borrokak, eta horrekin batera zerga politika bat ere egin behar da. Hau da, zerga politikaren bidez ere banatu egin behar da, Euskal Herrian sortzen den eta guztiontzat bizitza duin bat bermatzeko nahikoa den aberastasun hori. Enpresa guztiek hartu behar dute konpromiso hori soldata KPI-aren arabera igotzeko, enpresa txikizen handiek? Bai. KPI-aren igoera, berrio diot, gutxieneko bada eta enpresa guztiek hartu dezaketen neurri bat da. Ikusten dugu gainera nola enpresa handi batzuk erabiltzen duten enpresa txiki batzuen egoera aitzaki bezala KPI-aren araberako soldata igoerak ez planteatzeko. Baina erabat hipokrita da beraien jarrera. Beraien nahia da enpresa txiki horiek ineustea. Kapitalisten edo enpresarien artean ez dago elkartasunik, konpetentzia hutsa baizik. Eta ikusten duguna praktikan da, hitzarmenetan zeresan handia daukatenak direla enpresa handiak. Adibidez Bizkaiko Metalean, 4 enpresa handik daukate erabakitzeko ahalmen nagusina. Eta horiek dira, eta ez txikiak, uko egiten dut diotenak KPI-aren araberako soldata igorei. Eta horregatik, bizitzen ari gara, inoiz ez bezalako, edo behintzat azken hamarkadan ez bezalako, mobilizazio eta greba dinamika bat eta giro bat lantokietan. Zertaz ari zarete zehazki diozuenean patronalak negoziaketak blokeatzen dituela? Patronalak bere betiko premisa planteatzen duela. Irabaziak daudenean, irabazi horiek ahalik eta gehien poltsikoratzea da bere lehentasuna. Eta krisi hotzak datozenean, aprobetxatu nahi du olako egoerak ere murrizketak egiteko. Baina erreparatzen badiogu estadistikei, argi ikusten dugu, enpresarien etekinak oso handiak direla, eta beraz ez dagoela aitzakiarik erosmen ahalmenaren araberako soldatak igoerak egiteko, edota 1.400 euroko gutxieneko soldata planteatzeko, edota soldata arrakala mugatzeko neurriak hartzeko. Horiek arrazoizko aldarrikapenak dira eta horrekiko dagoen patronalaren jarrera itxiak bakarrik dauka arrazoi bat. Eta da, beraientzat, gero eta takin gehiago, orduan eta hobeto. Hori da enpresarien, Euskal Herriko enpresarien erantzunkizun soziala. Alegia, hutsaren parekoa. Eta sektore feminizatuetan zer da gertatzen ari dena? Gertatzen da, lehenik eta behin badagola estrukturala den matxismo bat, argita garbi, emakume langileak baztertuak eta diskriminatuak direla, alde batetik emakume langilei bidea izten zaiela hainbat eremuetan, sexuen araberako lan banaketa bat dagoelako, eta beste alde batetik sektore prekarizatu eta feminizatu horietan, non gehiengoa emakumezkoak diren, patronalak areta zikoitzago jokatzen duelako langileekin. Ikusten ari gara negoziazio kolektiboan, blokeatuta dauden hitzarmen horietako asko eta asko feminizatuak dira,
Eta horren atzean badago patronalaren gutxiespen bat emakume langilek egiten duten lanarekiko. Pandemian esan genuen, garbiketa lanak, merkataritza, zaintza, horiek guztiak zirela oinarrizko lanak, eta beraz, horren araberako ordaina eta aitortza beharko lukete. Baina patronalaren ikuspegi androzentriko eta matxista horrek eragozten du. Horregatik, hain zuzen ere, momentu honetan martxan diren greben erdia baino gehiago, badira zerbitzu pribatuetan eta sektore feminizatuetan daude greba eta borroka prozesu asko, zorionez. Etxeko langileen kasuan, gainera, Confebaskek hitzarmena egitea ukatu du, epaitegitara eraman duzue, zertan da? Epaitegiek bere lehenengo soluzioa, lehenengo epaia kaleratu dute, eta esaten dutena gauza bitxia da, esaten dute, bai, etxeko langileak dira, bai, badute negoziazio kolektiborako eskubidea, baina ez dago argi nor eseri behar den bestaldean, mailaren bestaldean. Eta Confebaskek esaten du, ni ez naiz eseriko, nik ez ditudalako enplegatzaileak ordezkatzen, baina kontxo, erreforma fiskala, edo zerbitzu publikoez, edo politika publikoez iritzia ematerakoan, ematen du hor bai, hor baduela eskumenik Confebaskek, ez? Guri iruditzen zaigu oso jarrera koldarra eta oso jarrera erantzunkizunik gabeko jarrera bat. Hala ere, gu pentsatzen dugu, jarraitu behar dugula bide judizial horretan, errekurritu egingo dugu, jarraitu behar dugula ekintza sindikala egiten, hor gure 6 sindikala badaukagu etxeko langileen artean, eta egingo ditugu mobilizazio berriak, eta jarraituko dugula eskatzen langile hauen diskriminazioarekin amaitzeko neurri politikoak. Ze politikoak zerbaitetako baldin badaude da, horlako zentzugabeko egoera konpontzeko. Eta beraz, ezin bada momentu honetan desblokeatu negoziazio kolektiboa etxeko langileen artean, neurri politikoak hartu beharko dira langile hauei eskubideak aitortzeko. Bai Madrilen, baina batez ere Hego Euskal Herrian. Guk ikusten dugu, Madrilen posible da eta egin behar da lana hainbat urratsen bateko, baina batez ere nahi duguna da Euskal Herrian posible egin, Madrilen eta Parisen posible ez den hori. Bestalde, Bizkaiko metalgintzako sektorean ere akordiorik gabe jarraitzen da. Korapioa askatzeko zer egin beharko luke patronalak? Oinarrizkoak diren aldarrikapen batzuk ontzat eman beharko lituzke. 6 greba egun egin ditugu, beste 5 greba egun egingo ditugu, eta esan behar dut, greba egun horietan jarraipena oso zabala izan dela. Metaleko langileak badaude oso motibatuta, baina ere oso haserre patronalen jarrerarekin. Zer da planteatzen dutena metaleko langileek? Lehenengoa KPI-aren araberako soldate egoerak, oso berriro diot, oso aldarrikapen oinarrizkoa. Bigarrenik azpikontratetan dauden langile hoien eskubideak aitortzea. Eta hirugarrenik emakumekiko dagoen diskriminazioa bai kontratazioan eta bai promozioan horrekin guztiarekin amaitzea. Hori ere bada soldata arrakalarekin amaitzeko bideetako bat. Sektore feminizatuetan hitzarmen duinak lortzea, baina baita ere sektore maskulinizatu horretan emakumeen sarbidea ahalbidetzea. Nire galdera da, ze arrazoi dauka patronalak holako oinarrizko eskariei ezezkoa emateko? Inork ez dugu lertzen, eta horregatik patronalak bere jarrera aldatu ezean, grebek eta mobilizazioek jarraituko dute. Ez duzu inolako bilakararik ikusi horren planteamenduetan? Negoziazio kolektiboan beti daude goraberak eta beti daude proposamenak, proposamen berriak, eta beti hor badago dialektika bat, ez? Eta guk uste dugu patronalaren barruan ere kezka bat egon behar duela egoerarekiko. Ez du zentzurik, holako oinarrizko aldarrikapen batzuengatik 11 greba egun egotea, eta pentsatzen dut momentu honetan badirela enpresari jakin batzuk eta enpresa jakin batzuk blokeatzen dutenak konbenio hori, guk enpresa horiek interpelatu egingo ditugu, baina baita ere, adierazi nahi dugu ere, gure ustez, botere publikoek eta instituzioek ere presionatu beharko luketela patronala holako egoera baten aurrean. Hitzarmen bat bada langileen eta patronalen arteko negoziazio kolektiboan ebatzi beharreko zerbait, baina hitzarmen bat bada ondasuna banatzeko bitarteko bat. Eta beraz, ondasunaren banaketaren eta justizia sozialaren alde zerbait egin badaiteke eta instituzioek beste alde batera begiratzen badute, gure galdera da, zein da instituzio hoien eskaintza langileekiko. Iruditzen zaigu, Bizkaiko Diputazioak Eusko Jaurlaritzak ere presionatu beharko lukela FEBEM,
metaleko hitzarmena lehen metaleko hitzarmen duin bat eta aurrera pausoak izango dituena onartzeko. Metalgintzako sektorea pisuzko sektorea da Euskal Herrian. Zer suposatuko luke auzi hau irabazteak? Hitzarmen bakoitzean ematen den borroka oso importantea da sektorearentzat berarentzat, ahalduntze prozesu bada, jendeak antolatzen da, hitz egiten du, mobilizatzen da, greba egiten du, eta guk beti argi dugu gure helburua dela hitzarmeneko borroka horiek ez blokeatzea, hitzarmeneko borroka horiek arrakasta izatearena eta aurrera pausoak ematea, ez? Eta hau duela 3 urte horrela egin genuen Bizkaiko metaleko hitzarmenarekin, eta orain ikusten dugu horri esker, hitzarmen horren prozesua ongi amaitzari esker, orain gaudela berriro ere greba eta borroka dinamika batean, ez? Lehengo borrokak ere nolabait auspotzen duela borroka berriak, baina gainera hitzarmen bakoitzan edo sektore bakoitzan ematen den borrokak ere adorea eta indarra ematen die bestelako hitzarmenei. Eta kasu honetan nik uste dut importantea dela arreta mediatiko gehiago daukaten hitzarmen horiek, metalekoa esaterako, baita ere hitzarmen horietan eta hitzarmen horietatik ere aintzat hartzea momentu honetan berriro diot nagusiki feminizatuak diren sektoretan blokeatuta dauden hitzarmen horiek. Adibidez, Bizkaiko adineko egoitzena. Hor, Bizkaiko Diputazioak dauka ardura nagusia patronalarekin batera. Eta hor ere ikusten dugu badagola nolabaiteko mespretxu bat. Nik uste dut, jende guztiak nahi duela gure nagusiak, gure jendea, maite dugun jende hori ongi egotea, egoitzetan ongi zainduak egotearena, ratio egokiekin eta langileak balintza egokiekin egotearena. Eta ez dugu ulertzen nolatan permititu daiteke pandemia bat izan eta urte batzuetara, zaintzaren gaia horren importantea denean, nolatan permititu daiteke Bizkaiko Diputazioak olako jarrera bat eta olako axolagaberkeri bat erakustea. Gure ustez, bai metalean, baina baita ere bestelako hitzarmenetan, importantea da langileen borroka horiek besteak ere adoretzeko erabiltzea. Hain zuzen ere hori izan daiteke kezka iturri patronarentzat esaterako izan dezaketen mobilizazio horiek eta lorpen hauek izan dezaketen domino efektu hori? Argi dago patronalak baduela estrategia komun bat negoziazio kolektiboari aurre egiterakoan. Guk ikusi dugu nola mahai batean eta bestean antzeko planteamenduak egin izan dituztela eta nik uste dut okertu direla beraien kalkuluetan. Ikusi dugu nola kurso hasieran nola joan diren planteatuz KPI-arekiko igoerak ezin zirela negoziatu, ez zirela posible, eta nola joan diren mailetara jarrera nahiko itxiarekin. Eta nik uste dut estrategia horrek porrot egin duela eta esango nuke langileak areta gehiago haserretu dituela. Ze langileek oso valorazio oso ariketa simplea egiten dute. Eta da, hemen oinarrizko gai guztiak garestitzen baldin badira, energiaren prezioa, argindarrarena, elikagaiena, izugarria da zenolako garestitzea dagoen hor, nolatan ez dira igoko gure soldatak. Ez dago arrazorik horretarako. Eta beraz, patronalak darabilen estrategia horrek nik uste dut eragiten ari da, edo eragin du, konfliktibidadea areagotzearena eta nik uste dut jada patronalarentzat sostenga ezina izango dela. Nik konbentzituta nago, momentu honetan langileek egin dutela borrokarako autu garbi bat eta beraz lortuko dugula patronalaren beto horiek altxatzea. Metalgintzako sektorean greba egunak ditu dituzuela esan duzu, ELA sindikatuak bat egin du datekin, baina bere aldetik egingo du mobilizazioa. Zer deritzozu, ulertzen duzue sindikatuak hartutako bidea? Sindikatu bakoitzak hartzen ditu bere erabakiak eta hori zilegia da. Eta momentu honetan ez dago elkarlan orokorrik Euskal Herri mailan, baina lantoki eta sektoretan elkarlan handia dago. Langilek horrela eskatzen dute. Elkarlana ez da helburu bat bere baitan, da gehiago bitarteko bat. Baina langilek eskatzen dute, aizue, ados jartzen baldin bagara hitzarmenaren helburuetan, eta ados jartzen baldin bagara mobilizazio egutegi batean, elkarrekin asko hobeto. Eta hori da guk aplikatzen ari garen filosofia, ez? Eta kasu askotan, osatzen ari dira intersindikalak, eta hor gaude LAB eta beste hainbat sindikatu, LA eta bestelakoak, eta kasu honetan, arraroa izan dena da, elak hartu duen jarrera, ez? Nolatan, greba egun berdinak planteatuz eta aldarrikapen berdinak planteatuz, nolatan,
patronalaren jarrera itxiaren aurrean jendeak eskatzen duenean denok batera indarra egitea, nolatan hartzen duen bide hori bera bakarrik mobilizatzeko eta bera bakarrik egiteko bere deialdiak. Iruditzen zaigu ez duela zentzurik. Eta gero gainera, praktikan ere ez du eragin handirik. Ze azkenean gertatzen nahi dena da, gainontzeko 6 sindikatuok planteatzen ari garela mobilizazio egutegiak eta 3 greba egun egin eta gero beste 5 egun planteatu ditugu, eta ela mugatzen da egitera guk adostutakoa, ez? Orduan, gainera dugu ulertzen oso ongi zer irabazten duen olako estrategia batekin. Baina berriro diot, sindikatu bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, zilegiak dira, eta ez zait iruditzen hori lehen planoan jarri behar denik, ez? Lehen planoan dagona da, oso greba potenteak egin direla Bizkaiko metalean, eta oso greba potenteak egingo direla patronalak bere jarrera aldatzen ez badu. Grebez aritu da baita ere Confebaskeko zuzendari berria, hain zuzen ere esan du, antzineko gauza bat direla grebak. Grebek galdu aldute eraginkortasuna urtekin? Alderantziz, nik esango nuke grebek eraginkortasuna irabazi dutela. Greba bat egiten denean, ez da soilik langile batzuk alduntzen direla, ez da soilik arreta mediatiko bat erakertzen dela, bada ere patronalaren aurrean oso mezu garbia bidaltzen dela eta oso jarrera garbia adierazten dela, ez? Eta jarrera hori da, hemen gu ez gaudela prez nolabait patronalaren segidismoa egiteko, ez gaudela prez elkarrizketa sozialaren antzezpen horietan parte hartzeko, guk langileok nahi dugu zor zaiguna, eta zor zaiguna bada, gure eskubietan aurrerapausoak ematea, erosmen ahalmena bermatzarena, soldatarrakalarekin amaitzea, prekarietatearekin amaitzea. Beraz, grebak oso eraginkorra dira, eta ikusten ari gara, azkeneko hilabetetan grebei esker, esaterako, 10 bat, hitzarmen sektorial desblokeatzea lortu dugu enpresetan hainbat urratsak, eta baita ere, orain arte, grebarako eskubidea aitortu ez zuten eremu batzuetan, grebak ere planteatzen ari gara eta arrakastatsuak izaten ari dira. Eta hor, aipatuko nuke esaterako Amazonen kasua. Aitzindaria da, Trapaganrako langileek, Amazoneko langileek, laben nagusiki antolatuak daudenak, egiten ari diren borroka. Europa osoan erreferentzia da. Hor badakizu uberizazioaren bidez, langileei eskubide laboralak eta negoziazio kolektiborako eskubideak kentzen saiatzen ari dela patronala, eta aldiz, Amazonen eta beste hainbat lekuetan, langileak bilatzen ari dira moduak antolatzeko sindikalki eta borrokatzeko, ez? Beraz, grebak, 21. mendeko grebak dira, baina inoiz baino beharrezkoagoak. Inigo Urkullu lehendakariarekin bildu da, lab sindikatua, 9 urteren ostean, zergatik orain? Bere jarrera aldatu duelako. Orain arte, eskatu izan ditugunean bilerak, esaterako azkeneko greba orokorraren ondotik, uko egin dio gehiengo sindikalarekin biltzeari, eta guk ez genuen ulertzen nolatan herrialdeko edo gobernuko buruak uko egiten dion gehiengo sindikalarekin biltzeari, ez? Zorionez hori aldatu da, berak jakingo du zeintzuk ziren bere lehengo jarreraren arrazoiak eta zeintzuk oraingoak, baina nik uste dut berri hona dela, egoera normalizatzearena eta gutxieneko interlokuzio bat egotea. Hori esan da, funtsari daukionez, mamiari daukionez, guk ostatatu dugu ez dagola, Inigo Urkullu eta Eusko Jaurlaritzaren aldetik, politika publikoetan aldaketarik egiteko inolako asmorik. Hau da, lehengo bidetik jarraitzen dutela. Esaten digu Urkulluk ekaitza datorrela, baina ez du esaten zer egin horren aurrean, eta gainera esaten du ekaitza datorrela, bere erabakiek horren, nolabait, horretan eragina izan ez balute bezala. Guk esaten duguna da, orain arteko bideak ekarri gaitu krisi ekosozial batetara, eta bide hori zuzendu behar da. Eta ikusten dugu ez dagoela modurik EAJarekin eta Inigo Urkullurekin bide hori egiteko. Bide hori egin beharko da kaletik, lantokietatik, kontrabotere posizioetatik. Alegia, borrokaren bidez lortu beharko dugu politika publikoen aldaketa hori egitea. Urtea amaitzen ari da, baina lan eriotzek ez dute etenik, atzokoan izan genuen beste eriotze baten berri, hain zuzen ere, behargin bat izaten, errepide batean lanean ari zela Nafarroan, ez da? Horrela da, eta gainera, oso kezkatuta gaude lan istripuen kopuruagatik, baina baita ere, gertatzen diren lan istripu hilgarri hoien ezaugarriengatik. Udan esaten genuen, 10 bat
hildako gertatu ziren altueratik erortzerakoan. Eta altueratik erortzen baldin bada lanean ari den langile bat, horrek esan nahi du ez daudela beharrezkoak diren babes mekanismoak ezarritak. Eta azkeneko biak, bai Nafarrokoa eta beste bat Gipuzkoan izan dira makinek harrapatuta. Eta nik esaten dut, Industria 4.0 aipatzen denean, makinak, nolatan makina batek, nola egiten dugun makina bat, langile bat ez harrapatzea, hori erabat ikertua dagoenean. Europa mailan daudenean neurriak, konortea galtzen duen langile batek makina batean ari denean, harrapatua izan ez dadin daudenean oso neurri zehatzak, zergatik ez dira aplikatzen ari neurri horiek? Ez dira aplikatzen ari, patronalak ez duelako horretarako interesik, eta Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak ez dutelako egiten horren jarraipenik. Eta oso merkea zaie langilei, segurtasun legea ez betetzea, eta oso garesti langilei. Azken galdera bat ere, pizka bat gaiz aldatuta, hezkuntza lege zirriborroaren aurrean ere desadostasuna agertu duzuelako, beste eragile batzuekin batera, zein bide ikusten duzue posible dela hemendik aurrera? Guretzat oso momentu importantean gaude hezkuntzan. Arazo asko daude hezkuntzan, segregazioaren arazoa, euskalduntze prozesuak ere baditu bere hutsuneak, badagoen konpetentzia ikastetxeen artean, guk uste dugu orain arteko gestioa nahiko txarra izan dela hezkuntzan, eta horren ondorioz arazoak pilatzen joan dira, ez? Eta orain, hezkuntza lege baten eztabaida planteatzen denean, heldu beharko genieke arazoiei eta etorkizuneko hezkuntza sistemarako oinarria jarri beharko genituzke. Gure ustez, alde batetik, hezkuntza mailan erabateko eskumenak aldarrikatu beharko genituzke Euskal Herrian. Bestetik, euskalduntzen ez duten hizkuntza ereduak gainditu beharko genituzke eta murgiltze eta mantentze ereduak ezarri. Eta baita ere iruditzen zaigu, Espainia mailan, transizioaren ondotik, Elizarekin adostuta ezarri zen hezkuntza sistema dual hori, hau da, nagusiki Elizaren esku dagoen pribatua eta gero publiko nahiko zentralizatua, eskema dual hori amaitu beharra dagoela. Eta joan behar garela, sare publiko bakar, buru jabe, berri, dezentralizatu berri baterako. Euskal Herrian egon dira hezkuntza esperientzia oso interesgarriak, bai eskola publikoetan, ikastoletan, eta iruditzen zaigu hartu behar dela horko onena, eta sare publiko berritu hori eratzeko transizio edo konfluentzia prozesu bat diseinatu behar dela. Eta guk ikusten dugu Eusko Jaurlaritzak ez duela horretarako inolako interesik, ematen du neurri batzuk partzialak plantatzen ari dela segregazioaren gaian edo bestelakoetan, baina funtsean egungo hezkuntza sistema dual hori mantentzea dela bere ambizio bakarra edo bere hortzimuga bakarra. Guk uste dugu oraindik garaiz gaudela eztabaida honetan aurrera egiteko, guk ez dugu amore emango, guk jarraituko dugu eragiten, ekarpenak egin dizkiogu Eusko Jaurlaritzari, ekarpenak egingo ditugu legebiltzarreko prozesuan eta mobilizazioak egingo ditugu guretzat aukera egon badagoelako hezkuntza sistema propio baten norabidean urrats importanteak emateko. Igor Arroyo, Lab Sindikatuko koordinatzaile orokorra, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Ni esker zuei. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Jon Ansa eta Ibon Meñika, orain arte. Hey, have a good summer. Have a good summer, biatch. Saiatu zaitez, bidean
Egureno bezala, solasaldiari ekingo diogu gaur, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Jonan Salda alde batetik, eguerdion. Eta Ibon Meñika ere gurean, eguerdion. Nazioartera begira hasiko dugu gaurkoa, izan ere oraindik ere zer esana ematen du Polonian jaurtitako misil hori, hainbat informazio eta tentsio momentuen ostean, badirudi pixka bat argitzen doala afera, behintzate Amerikatuko Estatu Batuek eta Nazio Batuen erakundeek diotena bat egiten dute, Ukrainako misila badela, jaurtiztutela Errusiako misil bat erorarazteko, informazioa osatuko dugu lehenik eta behin eta gero itzuliko gara ura komentatzeko. Our preliminary analysis suggests that the incident was likely caused by a Ukrainian air defense missile fired to defend Ukrainian territory against Russian cruise missile attacks. Wczoraj obserwowaliśmy zmasowany, niespotykanej skali atak rosyjski na Ukrainę. Wystrzelono przynajmniej około 100 rakiet przeciwko Ukrainie, różnego rodzaju, strona rosyjska. Тому що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. We agreed to support Poland's investigation into the explosion in rural Poland near the Ukrainian border, and I'm going to make sure we figure out exactly what happened. Testuinguru honetan ikusi dugu, Ukrainako presidentea Zelenski berresten ez, misio hori Errusiakoa dela esanez, bakarrik gelditu da? Poloniako kanpo ministroak atzo esan zuen Errusiak zena guztiz konspirazio bat zela, eta barrez. Eta gero etorri izan, Estatu Batuetatik telefono deia, edo denelako, eta esatera Poloniarra izue, onaino, ezta? Gero, Ukraina egiten ari denak, horrenetzat bi hausnarketa maila daude, ezta? Bata, informazioaren erabilera, zein izaten ari den, ikuset hemen oso garbi ikusi dela, gerra baten aldean gaudela, eta hemen informazioaren erabilera gerra logikaren baitan egiten dela, eta egia esateak luxu badala momentu honetan oso garesti ordaintzen dena. Eta badakigu, kazetari euskaldun bat kartzelan dago momentutik hori, hemen asko aipatzen ari gara, baina betzat izan gaitezen konstiente. Ematen diguten informazioa dela, eman nahi digutena, eta helburu jakin batzuek dituelako. Eta hori, kasu honetan oso garbi gelditu da, zeren atzo ikusten genituen komunikabideak eta baita ere, nolait, independenteak omen diran kazetariak ere, bersio bakarra zabatzen eta egintzat ematen zera bat. Eta bigarren, zergatik ukatzen dute kasu honetan. Beste kasu batzuetan, ez dute horrela jokatu zergatik. Estatu Batuek inork ez duelako eskalatze bat aplikatu nahi. Zerezuk, onartzen ezo momentutik Zelenskiren bersioa, hor Poloniak konbokatu dezake OTANeko NATOko bilera bat, eta beste guztiak behartuta egon daitezke inork eman nahi ez duen pauso bat ematera. Eta beraz, hori da errealitatearen beste dimentsioa. Inork ez du eskalatze bat nahi, Ukrainiak izan ezik. Edo, bentsat Ukrainiak adierazten du, ezagit oliar jokoan gatik euskaratik edan, baina adierazten du, iaia, gerra mundial, orokor eta nuklear bat nahi duela, baina beste inork ez du nahi eta beste inork itzareko meni. Eta horregatik, gezurdatu dute esan dakoa. Bai, azken egunetan ez, eta lehen informazioetatik tiraka batez ere, tentsio momentu bat ere egon zelako, ez? NATOren 5. artikulu hori aplikatuko zen, ez zen aplikatuko, Ukrainako azten, Errusiako haute zen bizil hori? Ba, eta horrek adierazten du, testuinguruak baitere ze puntura daiteken, ez? Eta horrelako gertaera batek, ustez isolatua izan daitekenak, ze eskalada edo gorakada bat ardezakenaren dimentsio hartzen du, ez? Ni bat natorrez, honek aipatzen duenarekin. Eta nola ere horrek begia batean, jarri beharko gintuzten bestelako esnerketu batean, ez? Eta sarri igual inoz hitz egin dugu, baina ez daude nazioarte mailako instituzioek eta bestelako diskurso batzuk behilentzen dituztenak, ez? Gerraren amaiari begirako nolaiteko bidea, negoziazio eta diplomaziaren aldekotasuna, horre bestelako plano batzu eta gerraren logikan bestelako nolaiteko akordio eta elkartzetak egin izan dira, baina
benetan fundamentuari heltzerako momentuan, momentu honetan ez dago nazioarte mailan ahotsik, logika horretan diskurso bat egin nahi duenik, eta gainera horrelako puntu goreneko egoerak ematen direnean, diskurso oso belizistak, Natorioren lehen aurpegiari baitere entzun izan diogu, eta nolabait ere gerraren logika horren arabera norberaren posizioa asko atzera jo gabe, baina nolabait ere, egoera baitere baretzeko asmotan, egon daitezken interes ezberdinen gaitik, Orduan, nik uste dut horrek maila batean jartzen du baitere, ze atakan egon gaitezken, eta, Europako testu inguruen emoteak horrelako gertare baitere, ze logikan jartzen gaituen, ni bat nator, joanek aipatu nerekin, behartuta, baina gu, alde baten logikan jarri gaitue, inori ezer galetu gabe, bestelako hausnarketarik egin gabe, eta barrak ez. Eta, nik horre batez ere, azpimarraneko berezi bat, edo gutxienez bai aipatu nahiko nukena da, esatu batuek azkenean daukaten noiteko ez, azkeritza, ez? Europaren testu inguruan, bere interes geoestrategikoen araberako logika bat aplikatzen nahi dute, eta momentu baten arabera emoten direzen gertaen araberako, erabakiak hartzen dira eta implementatzen ditu, independentemente bestelako herrialde subirano batzuen, gaitasuna baitere kolokan jarrita, eta nola baitere nahiko lagin, lasgarria edo preocupantea bada, ulertzeko baitere momentu honetan, estatu batuaren logikaen arabera, eta NATOren noeteko edapenaren bitartez, Europak zimotako menpekotasuna dauko, eta horren maila batean jartzen gaitu, guri ala beharrez, baina jartzen gaitu oso egoera kinka larri batean, eta nik uste hori oso arduratsua da. Misilan ondik datorren albo batera utzita zindaztu misiak bi pertsona hil dituela, baina badirudi ez, bigarren teoria honek indarra hartzen duen bitartean, honek garrantzia galtzen joan dela, ere? Bai, hemen hitz egiten dugu hori gerra logikaz, eta ni guztiz bat natorez, baina azkenean negoziazioak ere gerra logikaren, negoziazioak gerraren fase bat. Eta fase militarra da gatazkaren fase bat, ulertu behar dugu atzean dagoen gatazka. Momentu honetan ez dago negoziaziorako deilik, inork ez duelako sentitzen irabazi duela, edo bere helburuak bete dituela. Eta negoziazioak egongo dira, edo batek nabarmen irabazten duenean, edo biei interesatzen zarenean, edo ulertu dutenean, helburu batzuk bete dituztela, edo kerragoa izan daitekela bientzat jarraitza. Nor dira biak? Ez da Ukraina eta Errusia, noski da, Errusia eta eduki ditzaken aliatuak eta estatu batuak. Eta eduki ditzaken menpeko aliatu horiek guztiak. Ez da, ulertu behar dugu, atzean jokatzen ari den gatazka erreala zein den. Eta hor, Iboneko ondo esaten zuen bezala, guk, kasu honetan, Europarrok eta zer esan Euskal Herritarrok, benetan ze paper eman diguten. Eta eman diguten papera da, subordinazioaren papera. Da, ukatu digute, Europarroi, estrategia propio bat edukitzeko posibilitatea. Eta hori ez digute ukatu estatu batuek, hori ukatu digute Europako eliteek. Hainbeste denbora daramagulako integratuta ardatz atlantista batean, baina ez militarki bakarri, baizik ekonomikoki, kulturalki eta politikoki, badirudi ahaztu dugula datorren mundua, orain sortzen ari den mundua, modu gatazkatxo honetan, mundu horretan, guri jarri duten papera bigarren mailakoa dela. Hori dago gidoian idatzita. Orduan, edo gidoi hori aldatzen saiatzen gara, saiatzen gara beste modu batera planteatzen eta horretan, baina ez digute guzten. Ez digute guzten besteak beste informazioaren gerraren bidez, eta hemen badakigu beste bide bat planteatzen duen edonor, seinalatua izaten ari delako momentu honetan, ezta? Orduan nik uste, bukatzeko nik uste, negua pasa eta gero arte gutxienez, ez ditugu lantzuko. Izan daiteke, hitz egiten ari dira Turkian eta bat, gauza batzuk adostea. Gatazkaren terminoetan, irina edo artoa edo horrelako gauzak adostearena. Baina uste, negoziazio politiko serio bat ez dugula ikusiko negua pasarte. Tamalez, ez dena toki horri eukingo dugu, eta bitartean gertara lasgarritzat kokatuko ditugu horrelako egoerak eta ondorioak inork ez ditu hartuko bere gain. Gezaldatu behar dugu, gurera bueltatuko gara, Madrilera,
hobeto esan da bertan bilduta egon direnako goizan zehar kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoa, kupoaren lege hori berritzeko, ez? Beste 5 urteetarako berritzeko. Ez dakit zen nolako garrantzia duen honek, Jon? Garrantzia handia dauka. Azkenean, zergatik, ez? Kupoak dira, kupoa ulertu daiteke modu ezberdinetara, ez? Guk egin dezakegu azterketa historiko bat kupoaren jatorria zein dan, ez, eta esan dezakegu, bueno, hemen gure instituzioak kendu zituzten gerra ezberdinen ondorioz, ezta? Eta ondoren, horrelako pakto bat egon zan, eta hor kupo bat adostu zan, nolabaiteko aldebikotasun elemento bat edo izan daiteken, ezta? Beraz, hori ulertu dezakegu, berriz ere, dominazio instituzio bat bezala. Edo buelta eman dezakegu, eta esan dezakegu, bueno, kupoak eskaintzen dizkigun aukerak erabili ditzakegu beste norabide baten zerbitzura. Bigarren aukera horrek muga handiak ditu eta badakigu zein diran, ezta? Eta da, konstituzioa deitzen den zerbait, ez? Baina nik bitarte horretan kupoa edo beste dozein tresna, baina nuze kupoa dela tresnarik importanteena, ahalik eta gogorren negoziatzearen aldekoa naiz. Hori bai, ez nuke egingo alderdi logikatik bakarrik. Hemen dago beste problema bat. Alderdi logikak bakarrik aplikatzea, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak edo horiak, horrek kentzen dizkigu aukerak hor are indar gehiago egiteko. Orduan hori bai aldatuko nuke. Bilera hauetan beste kontu batzuk ere badirelako mahai gainean, abiadura handiko trena ere egon daitekelako tartean. Eta preokupazio handioz bizi du gai hori gainera, PNV kasu honetan edo lideratu izan duen akordio testuinguru hau, ez? Terminologikoki baitere ez, eta horreri baitere aipamen egin, ez? Nahiko kuriosoa da, kuriosoa kakotxen artean jarriko da, ez? Ondoren gero itzulean kompensazio moduan plantatzen da. Ja, kompensazio terminoak ja adierazten digu maila batean, nolabaiteko aldebikotasun logika hori zelako menpekotasun logikaten egina dagoen, ez? Eta nolabait ere, bada, gure bortxasko espainiartasunaren nolabiteko ez, peaje moduko batez. Egia da, eta nik azpimarra justu egin nahiko nioke elementu horri, ez? Nahiko adierazgarria dalako eta gogoeta bat egin beharko nuke baitere ze modu arinean asumitzen dugun alderdi batek, ez? Kupoaren nolabiteko eztabaida kokatzen dituen bi parametrotan gainera, ez? Kasu honetan gainera EAJak eta horrela dirasi izan du Aitor Estebanek. Aurrekontuen eztabaida eta negoziazioaren testuinguruan kokatu izan du, eta horren ondorioz ere ez ditu osoko zuzenketarik egingo, kupoaren eztabaida eta negoziazioaren logikan. Eta bigarrenik gainera ez, alderdi batek, alderdi batek egin dizakeen zilegitasunetik abiatuta, baina alderdi batetatik egiten da noiteko logika edo irakurketatik abiatzen dela, ez da herri gisa, edo ez euskal ordezkaritza gisa, ze egia da, eta indarko relazioa baitere, nahiz eta mentalki igual batzuek asumitu ez, indarko relazioa ez da hain ezberdina, nolabait ere, bestelako posizio batetik egin ahal izateko, ez? Eta mahai gaineratzeko, jada marko inposatzailea dokugula, goazen, ez? Aztertzera, zeintzuk izan daitezkeen, herri interesaren mesedetan borrokatu edo plantatu nituzken noiteko elementuak, ez? Urte batzuk ditugu nahia da, gainera nahiko ohitua gaudelako, ez? Ez dakit, ikestaren bazabalduko bagenuke, nik ez dakit zima transferentza falta dira, nik ez dakit baina bizitza osoan entzun dudan zerbait da, ez? Eta enegarren baitere logika berdinean kokatzen gaituzte, ez? Eta bada bestelako, ez, estadio batetatik abiatzeko beharra. Eta gero zuk aipatzen duzun elementuari jarraituz, ez? Eta HTA hor erdigunean dago. Eta nik uste dut PNV ataka, EAJ eta baina batez ere ez, Eusko Jaurlaritzen bitartez, ataka nahiko estu batean dago nola abordatu EHT-an inguruan egin izan duen proiektua, egin dituen inbertsioak egin dituen oiteko ez, publikoki egin duen oiteko apustua, eta gaur egun daukan egoen aurrean nola hori gainditu. Eta abia da, horrelako mekanismoak baitere baliatzen, baina egia da, momentu honetan eztabaida politikoen erdigunen hori egon beharko litzateke. HTA askotan ez dakit ez, zabaldu eta edatu izan duen oiteko ez, promesa, gaur egun egikaritu gabe dagoen eta perspektibari falta duena, eta horren atzean dagoen bilaken aurrean nola abordatu gaia. Eta uste dut
horrelako eztabaidei heltzeko baita ere saihesbideak topatzen dituela eta uste dut ez dela zilegi eta ez dela baita ere momentu honetan guk beharko genukena herri gisa. Bai, ezakete Ez, Ibonek ez arruno ditu disimulo. Urte batzu ditugunak eta horrela. Bai, nire ez begiratzak. Horrela begiratu dit, baina HTaren promesa zorionekoa entzuten dara magu, oso txikitatik eta gogoratu behar da, lehenengo ABE egintzara Sevillatik Madrilera, arrazoi politiko utxengatik, esan ere ez inongo logikarik, Mediterraneko korridoreak eta horiek ere egin gabe daudela, eta hemen sartu dutela AHT bat inposatu izan dena, eta gero erortzen dare kudeaketaren mitoa. Ze, kudeaketa bera izan da katastrofikoa. Katastrofikoa izan da, zen, eta hendik ezak izan bat galdu dugun bidean kudeaketa horren gatik, eta gero, oso gaizki zahartzen ari den proiektua da. Ze, aldera hondeko trenak, zorte txarran, etoki askotan ja modatik pasa dira. Ez, eta bez, Ipar Euskal Herrian ez da egingo, hori bat zegoen ez da egingo, eta hor jarraitzen du ameskaz horrek, eta egia da, Ibonek epatu den bezala, hau, badirudi honek ez duela inongo kosto politikorik, eta nik, ia gehiago eskatzen hau, ni horrek, hau egiteak ez duela inongo kosto politikorik suposatzen, ez da, gudakigula, honiak edara ez da inoen aurkitu, egiteak berak baino agian, ezta? Hori bai da kezkagarria. Beste lerroburu bat, egunotako beste lerroburu bat ere badelako, nolabaiteko kezkaz ere begiratu zaiolako, 8.000 milioiko langa gainditu duelako lurrak, biztanletan, eta datozen hamarkadetan 10.000 milioira helduko garela ez, gurean krisi demografikoa hitz egiten den bitartean, hain zuzen ere Iker Bizkarguenaga, kazetariak landu du gaia garan, eta erreportai sakona argitaratu du, horren berri emango digu zuzenean, eguerdian Iker? Beno, demografia ardatz. Zenolako aldaketak espero daitezke, hemendik aurrera, batez ere demografia goraka doazen herrialde horiek ikuspuntuan izan da? Bueno, hemendik aurrerako hamarkadetan espero daitekena da aurrera igotzen jarraitzea, batez ere herrialde zehatz batzuetan eta kontinente batzuetan, Afrikan hain zuzen ere, eta 2000 urrera 10.000 hortik aurrera pixka bat iragartzen. Baina kontua da gaur-gaurkoz eta 8.000 milioi izatera dugunean gizakien ekologikoa oso dela, elgaratzen 10.000 milioi biztanle izatera heldu behar dagoeneko baliabideak mugarri gazten aritzeko, eta arazoa une honetan kontsumo eredua jasan gaitzela, kontuan hartu behar dugu une honetan eta errekurtso beharrietan planeta gantzatzen ditugula urtero, pako kontra 3 planeta izango dirateke, eta esan bezala hurrengo hamarkadetan igotzen jarraituko badugu, hori gaitza da edonola. Ostera ez, eta monetaren bestaldean egongo litzateke Europa edo Asia bezalako kontinenteak, atzerakada daukatela biztanlerian krisiaz edo demografia krisiaz hitz egiten dela, demografia beherantza doala alegia, zahartzea ematen ari dela, zer suposatuko du honek? Bai, atzerakada baino, ematen ari dena zahartzea izaten ari da, hendik atzerakadarik ikusten, baina bai zahartzen nabarmena, Europan eta aldeko garatu honetan batez ere, ez horren noski tekulako eragina izango du gastu sozialean, dinduagoa izango delako, bai lan merkatuan, honetan adibidez Europan adin ertain urtekoa da, eta horrek urteetan golpea eragingo dio lan merkatuari, eta hor zabaltzen da eztabaida bat dena eta dena migrazioaren edo migrazio izaera utilitarista bat ari dela zabaltzen. Aipatzen dute Europan ematen ari den horri aurreak migratzaile kopuru beharko genukela. Eta hori nik uste dut arriskutsua dela migrazioen
esan bezala izaera utilitarista bat edo piezak izan bezala zatzen dut. Eta horri ikuspuntutik sartzea da eta sekulako mezu arriskua. Migrazioa oso erabaki zaila da, bere batea oso gauza zaila da, oso gogorra, ikusten ari gara, jende asko bidean egiten dela, eta nik uste dut migrazioaren utilitarismo hori benetan kontuan hartzekoa eta arriskutsua izan daitekela. Kontra zuzenean egiten hori da, baina beste mezu bai. Dagoeneko bertan dagoen auzia ere badelako eta hemendik aurrera ere pisua hartzen joango delako beste erronkekin eta beste aldaketekin batera. Iker Bizkargoena, eskerrik asko gurean zetasun guzti hauek emateagatik. Aipatu ditu ez, eta hainbat gako, zuek zer nabarmenduko zenukete datu honekin? Egoera komplikatu eta sakona da, hainbat ardatz ditugu gainera ez, migrazioak aipatu ditu, ekologismoa, agian ere botere aldaketez aritu gaitezke ez? Eta lenguatik baitere lotua ez, oso sanguratsua da, gaur egun, 8.000 milioi biztanle edo pertsona bizi gara lur planeta honetan, baina gaur-gaurkoz ia erdia baino gehiago Asian bizi dira, bestelako elementu bat ikusten nahiko adierazgarri da gaur eguneko gure bizi modua bada biztanleren gehiengo bat baitere, hiriburu gutxi batzuetan baitere bizitzen badagoela, horrek ekartzen duen guztiarekin. Aipatu du Ikerrek, horre Asian adibidez, biztanlea dagoen gorakada bai, baina baitere zahartze prozesu baten aurrean topa daiteke, Europa aspaldi eta modu errotu eta struktural batean baira genezakena, eta egia da baitere, nola baitere kokatzen gaituna da, biztanleria, bizitza, edatzen ari dela, baina baitere non koka daiteken baitere bizi esperantza, eta zen motako bizitza, evidente moduen, eta gaur da eguna, egoera, herrialde txirotuetan baitere bizi esperantza oso bajuko barralia bat dagoela, eta orduen nola baitere horrek jartzen gaitu mundu mailan ataka baten aurrean, arrakalak eta ezberdintasunak gero eta nabarioak dira, eta nola baitere jasangarritasuna edo jasangaitza den elementu baten aurrean ardurak baitere bereiztu beharko genituzke, eta norabaitere herrialde aberatsek hartu beharko luketen jokabideak edo politikek eta norabidea zelako izan beharko litzateken eta herrialde txirotuak zelako ekin beharko luketen, eta gaur-gaurkoz guk mundua jartzen gaituen puntu honetan, gure eztabaidak jasangarritasun hori termino ekonomiko, sozial, ekologikoetan nola oreka bihurtu izan beharko ez gure eztabaida, eta hor orduan desaskundari buruzko noraiteko eztabaida parez pare ukingo genuke, eta herrialde txirotutan ziurrenik bestelako margen batean kokatuko liatezke, baina ez da gaur egun, arrakala horiek sortarazte duten noraiteko egoera, besteak beste, menperakuntza egoera lasgarri batean bizilako txirotuenak direnak, ez. Eta gero, Euskal Herriari dagokionean, gu, ez dakit, lehen batu baitere adinerena, eta baitere bada nahiko rekurrente, ez? Urteak dara matzaskigu aipatzen demografia krisio bat daukagu, eta nola baitere, nik uste dut badaukagu baitere nola abordatu behar dugu, ez? Gaia, ez? Eta askotan, arriskua daukagu, demografikoki bakarrik estatistikaren logikatik bakarrik kokatzearen arriskua daukagu, ez? Eta Ikerrek aipamen batzuk egin ditu, ez? Demografiaren elementu baitere kokatu beharko litzateke lan eta bizi baldintzarekin, hezkuntzarekin, kulturarekin, migrazio politikarekin, eta barrak, ez? Eta Europatik adibidez urteetan baitere bilaldi izan da, noreteko mezua izan da, unean, momentuan, beharra dugunean ateak irekitzearen aukera, eta momentua beharra edo krisi egoera daukagunean, atea erabat izteren logika, ez? Eta nik uste dut momentu honetan, Euskal Herrian badaukagu demografiari besteak beste plan estrategiko baten logikan abordatzaren beharra daukagula, ez? Eta horrek maila baten ekartzen digu, zelako politikak, zen horabietan eta zeren meseetan imarko genituzke. Jon, zuk zer esango zenuke gai konplexunen aurrean? Bai, ez daukat asko gehitzeko, transizio demografikoa teman dela, gure ingurunean bentsat. Nik mezu orokor bezala bi gauza azpimarratuko nituzke bata.
8.000 milioi horiek ez dago inor soberan, zeren ematen du gehiegi garela, ez dakit gehiegi garen, agian gehiegi gara horrela bizitzeko. Beste modu batera bizi gaitezke eta nundi begiratzen duzun gutxi ere izan gaitezke, momentu baten eta bigarrena errealitatearen konplexutasuna. Ezin da aztertu demografia, munduko botere harremanak, desberdintasunak, sistema ekonomikoak eta abar aztertu gabe. Alegia, egoera demografikoa da gauza askoren ondorioa eta gauza askoren produktua. Eta beraz, ez da bakarrik nik adibidez, ez daukate nez eta urte batzuk eduki, ez daukate seme alabarik, ez da? Ez da gauza batzuk esaten duten zela, zebait individuala, inkluso emakume gaztei botatzen dute kulpa, ez? Eske emakume gazteek ez dute aurrik eukina, zen dute ondo pasa bizitzan, eta horrelako gauzan oso desegokiak diren analiziak egiten dira, zer ikusia dauka bizi baldintzeken, ez? Euskal Herrian badakigu emakumeak ama egiten direla nahiko luketena baino beranduago bizitzan. Alegia, badago nahi bat, baina ezin gauzatu bat bizi baldintzen ondorioz. Beraz, horrek ere, berriz garamatza analizia egitera, demografia horrelakoa izatea zerratik den, ezta? Hori bete nahi da, etorkinen zerakin, oso polemikoa izaten ari den artikulo batean aipatzen den bezala, nahiz eta nire ados ez egon artikuloan termino askorekin, eta hori da bide bat, eta beste bide bada, Euskal Herrian gaztei bere bizi proiektuak askatasunez eta normaltasunez garatzeko politikak sustatzea, eta horren barruan sartuko da zera demografikoa. Ez dut aipatuko horrek hezkuntzan dituen ondorioak zeren izugarria izaten ari da. Beste egun baterako utziko dugu, beste zoazaldi baterako. Beste kontu bat ere, beste gai bat ere planteatuko dugu mai honetan, izan ere atzokoan Beatriz Artolazabal Justizia Sailburua legebiltzarrean izan zen, espetxe kudeaketaren inguruan hitz egiten, badakizu urtebete bete dela, Euskal Autonomia Erkidegoak bere gain hartu zuela espetxe kudeaketa, eta ordutik ia 300 preso lekualdatu dituztela EAEko espetxeetara, baina Beatriz Artolazabalek atzokoan azaldu zuen oso baldintza kaskarretan daudela espetxeak, langile falta dagoela, eta espetxetan preso gehiago ezin hartuta daudela ere. Berak aipatu du lehen esten ari direla sustraituta dauden presoak. Entzuko dugu. Nosotros, a la hora de evaluar las solicitudes de traslado, valoramos en primer lugar el arraigo, eso siempre lo hemos dicho, pero existen otra serie de condiciones que también nosotros tenemos en cuenta a la hora de poder acreditar esa situación de arraigo que es una de nuestras cuestiones más importantes. Uno tiene que ver con las condenas más largas que han cumplido y otra que tiene que ver también con los años de cumplimiento de las condenas. Egoera hori izan da 8 euskal presok egindako lekualdatze eskaera ukatu du Eusko Jaurlaritzak, beste hainbat presoekin batera, zer iruditzen zaizu Ibon lehentasun hau esaterako euskal presoei dagokienean. Errotzearena, ez? Salbuespen espetxe politika kontuan hartuta, ez? Eta urruntzeak kontuan hartuta ere. Bai, gaur uste dut goizan, ñabardur batzoken ditu atzoko adierazpenarekiko, ez? Orduan, hor daukagu egoera historiko bat, gaur eguneko testuinguruan zorionez ez gaudena, baina mantra bat bezala saldu izan digutena, ez? Eta da, bidera ezina zen eskumenen aukera, eta gainera, espetxe loturiko eskumenen afera baitere, ezintasun operatibo bat bazegoela, ez? Demostratua dagoena da, gaur eguneko dauden azpiegiturekin nahikoa eta soberan badagoela. Atzo aipatu omen zegoan printzipioz lekueren kontuako badaudela arazoak, ni dakidala Zabaiako zenbait modulu gutxik badaude ere, eta ni dakidala baitere Zubietan beste makrokartzela baten inguruko eraikuntza batean diardutenean. Niri horrek preokupazio puntu bat ez diten moten lekuari loturik, baizik eta ze politikarekiko, edo ze espetxe politikarekiko, edo espetxeak gaur eguneko jendartean arazoak konpontzeko ze kokaleku, erdiguneko kokalekua egosten ari dotzegunen inguruan, ez. Ze eztabaidarik ez dago, eta aldiz, bagabiltza, ez, azpiegiturak eta arresiak sortzen, eta nolabait ere ubikazioen araberako eztabaida bat planteatzen.
Eta erabandotua dago gainera, gatazka politiko baten ondoriozko presoei begirakoan, erabili izan da noiteko bestelako mantra bat izan da, horixe ez, errotzeari loturiko noiteko baldintza batzuk sortzeko ezintasun bat bazegoela. Eta gaur da eguna, gaur Euskal Preso Politikoen kolektiboak osatzen dituzten uneko handi bat badaudela EAeko eta Iruñako ez, Euskal Herriko espetxetan eta baldintza badaude eta testu ingurua badago eta nolait ere ez du inongo gatazka berririk sortzen. Hori batetik. Eta gero bigarrenik badago, ez dakit ez, gaur egun ditugu noiteko azpigituri begira, dagoen noiteko, nik esango nuke lehenengo eta behin ez jakintasuna, ze urte bateko eskumena garatu izan da, baina ez da trasladatzen zein damenetako errealidadea. Eta gero, aipatzen direzen noiteko mezu batzuetan dauden, nik azpimarra berezi batzuk jarriko nituzke, ez? Eta atzo, justo kotxean entorrela Euskadi Irratian entzun nion kortea, eta aipatu zuen, eta niri zuzenki baitere eragin izan dozten gauza bat neko txokatu izan ninduen. Zaten zuelako, Basauri eta Marturen kasuan zaharkitua daudela eta leku falta zegoela, eta Zabaiaren kasuan esan azpiegitura arazoa, baina bai zegoena zan langileen egokitzapen falta bat. Eta batez ere, langaraitzeko espetxetik zetozenekiko zegoen egokitasun faltaren inguruan hitz egiten zen ez. Gu badakigu adibidez hemen, langaraitz izan dela besteak beste problematika askoren noiteko puntua edo fokoa ez. Besteak beste ez langaraitzen zuelik emon izan direzelako, baizik eta agian egon direzelako hainbat eragilek bertan ez, barruan emoten ziren problematika eta arazo askoren bosgoragailutza lana egin izan dituztelako kanpoan. Baina, alan dabe, langaraitzen emon izan dira emakume presoekiko jazarpen sexualen inguruko eztabaidak eta salaketak, buruaz besteko noiteko, tasa igoera desentetsuak, eta barrak. Eta horren baitan baitere, zelan bait, langileria horren noiteko gokitzapenen inguruan, zer zuzendu duguna den inguruan baitere eztabaidatu beharko genukez. Eta nini hotzuet, zen langaraitzen izan ninduten, eta badakit. Zer dan baitere, egon izan direzen egoerak, ez? Eta langaraitzen egon izan direzen muturreko egoera batzuek, erabat deitoragarriak izan beharko liratezke eta zuzenketa plan baten logikan kokatu beharko liratezke. Eta horri buruz ez da inongo aipamenik egiten ez. Eta gero azkeneko elementu bat ez. Guzti honek unearen arabera baitere hitz egiten da, horrelako mezuak trasladatzen dira, baina lehen esan dagoari ez. Urte bateko bilakara gaukin du, eskumenaren inguruan, eztabaidari dagokionean ez dut uste momentu honetan daukagunik, ez? Eztabaida sozial egokirik planteatzeko badugun eskumen horrekiko nola abordatu beharko genuke, eta nolait ere gestioaren logika baino ez da planteatzen edo bideratzen mesua, ez? Eta uste dute badala garaia baitere herri honetan bestelako espetxe politikaen inguruko hausnarketa zabalago bat, zeinetan baitere gatazka politikoen logikan egon daitezken erkiko kokatuko genutuzke, baina zabalo litzatekenen inguruko eztabaida eta abordatzeko, ze gure herrian gertatzen ari da, eta gure herrian gertatzen ari zen egoera horiek baitere, jendarten islada dira. Eta beraz, jendarteren noiteko konponbiderako pausuetan baitere, gai horiek baitere abordatu behar ditugu, labearrez. Izan ere, Artolazabal atzo zioen toki falta edo balizko arazo horrekin lotuta ez, datuak dira preso geroz eta gehiago espetxeratzen direla, ateratzen direnak baino, ez? Eta noski, behin kudeak eta Euskal Autonomia Erkidegoan izan da, ikusten ari gara nola betetzen ari diren hemengo espetxeak, lehentxeago agian beste erkidego batera bidaltzen ziren, baina orain hemen ditugu, ez? Eta eztabaida agian beste toki batetik joan beharko litzateke ere sakonago aztertzeko zer gertatzen den eta nola... Hori da, bai oso ondo, esan espetxe politikan gauzak nola egin behar ez diren jakiteko, estatu batuetara joatearekin nahikoa da, han geratzen den guztiarekin. Nik oso labur zeozer gehitzeagatik, ez? Ni espetxean ez naiz egon, nire lagun asko bai, baina bai egon naiz Martutenen euskara klaseak ematen, ez? Euskal presoei da, tokatu zaio joatea eta hori. Eta hor, berehala ikusten duzu ze importantea den bertan egotea.
ez hori Ibonek esango du, ez? Baina hor jendea zegoelako dispersatu egon zana toki askotan, eta bueno, esaten zizuten, zenet egotea dono, eta ez dio inori, gizarteare ez dio kalterik egiten, persona hori bere etxe ondoan egoteak, ez? Hortik ondorioak ateratzea, ez? Baina bestera espetxe politika orokorragoa, gizarte maila sozialean eta segia da, politikoak direnean presoak beste logika batzuk aplikatzen direla eta barrez, baina maila sozial azkenean espetxe batean, horre barrote artean konzentratzen da gizarte batean dagoen violentzia guztia. Horren atzean dago nolabait gure gizartearen ispilu bat. Eta espetxean dagoenak da kanpoan dagoenaren erreplika bat, nolabait esateko ez. Orduan, kezkagarria da, gero eta jende gehiago espetxeratzea, horrek adierazten duen guztiarekin. Inozuak ez gara izango, espetxerik gabeko mundu bat, bueno, bai, eta orduan legeri gabe ere, ez? Lazkao txikik esan zuen bezala, lege beharrek ez genuke, denak ondo portatuko bagina, ez bagenio inorez txarrik egingo, eta baina egia da, ebentza sensibilidadea, nik ez dauzkat erantzun, ditu galderak bakarrik, nik ez daukat erantzunik, gauza nola egin marko lirateken. Baina sensibilidade sozial bat garatzea, eta pentsatzea hor jendea espetxean sartuta, ja ez ditugu ikusten, eta ja arazoa gainetik kendu dugu, eta ja hor ez dago problemarik, iruditzat hori ez dela bidea. Orduan, hasi beharko gineak espetxetara begira, espetxeak ezagutzen gehiago, eta ikusten eta ikasten, ze gizarte daukagun azkenan, horretara erago marretu. Ibon, ikustu dute agian ere honen inguruan... Bai, baina analisi egokia da, eta da muturreko egoera bat errepikatzen da, baina islada utxutxa da. Beste gauza da, evidentea, askatasunik gabe ekartzen duena, muturragoko egoera bat, baina fundamento edo funtsa berdin erantzuten diona. Eta, ez dakit, eskumenen noriteko aukera honek baitere, nik uste dut, urteetan beste hainbat eragile, salaketa modukoek eta barrak plantatu izan dituzten hainbat eta hainbat gogoetari baitere erreparatu beharko nioke. Jendarte gisa dagokigulako, ez? Eta uste dute, momentu urteetan, momentu ezberdinetan, agian beste arrazoi batzuek igual hartu dutelako pixu gehiago, bestelako eztabaidak beste parametro batzuetan igual plantatu izan direlako, baina gai hauek abordatzaren beharra badago. Zigorraren kultura gailentzen zaigulako, galetu beharko nioke ez, lehen Jonek aipatu duen hildotik, eta ados egon da, zeintzu diren delitu nagusienak eta zeintzuk errepikatzen diren, ez, eta horrek maila batean ze hausnarketara ematen gaituen, ez. Nik nahiko nuke ez, kontseilaritzatik edo horren inguruko hausnarketa bat edo planteatzea, ez. Eta ze delitu ez diren zigortzen. Ze badira delitu asko legalak direnak. Era bat adoz, ez? Eta azkenean, espetxeak gainezka daude, bai, baina gainezka daude pobrez, gainezka daude emigrazio politikoen ondorio esperatzen dituzten errealidade ez, gainezka daude bazterketa sozial eta desestrukturazio antiez. Desauzio bat egitea legala den mundu batean bizi gara. Zuk persona bat, demagon bakarrik bizi den amona bat, kalera botatzen bali maizu etxetik, hori legala da ez dauka inongo ondoriorik, ezta? Eta aldiz, askoz ere, esanet, ikuspegi moral batetik, askoz ere suabeagoa esaneteken zerbait delitua, ez? Diferentzia zein da, badakigu, ez? Kasu honetan, klase soziala eta barreta gara, ez? Bai, bat adoz, orduan, horregaitik iritzen zait, eta lehen aipatu du estatu batuak eta oso sanguratsua dalako, porque besteak beste bai espetxeak bere baitan badira justo gaur egun bizi dugun kapitalismoaren logikaren baitako negozio handi bat ere. Eta horrelako interesek ere zeren pentsura, ez, bideratzen dira. Eta uste dut, eztabaida horregatik oso konplexua da, ni bai galdera pila ditut, bizi izan da ere, eta ez ditut erantzunik, baina evidentea dana da, edo abordatzen dugu eztabaida termino ezabalago hauetan, edo bestela, bai, errealidade batzuk ez ikusiaren moduan egingo ditugu, baina justo dira gure errealidade sozialaren inspirua, beraz, gure aurrean eukimerko dituzken gogoetak dira, eta nik uste dut,
badala garaia baitere, eztabaida sano eta integral bat abordatzeko, ez. Aipamentxo bat egingo dut, usten badidazue, aurrekoan egon nintzen Olabarria Oleaga egin duen liburua eta aurkezpena egin genioen eta laguna da, eta arek baitere plantatzen zituen gerora, horren arira baitere, ze atera bideo eta alternatibak eukin ditzakegun, eta galdera bezala plantatzen zuen. Eta iruditzen zait, gaia abordatzeko begirada egokia dela, alternatibetan pentsatzen jartzea. Eta horrek agian ez gaitu eramango alternatiba integral batzuetara gaur-gaurkoz, baina agian abiapuntu horretatik bestelako, egoerak gainditzeko moduan egon gaitezke. Eta agian zigorraren bitartezko, bestelako batzuen, aukera batzuen alde baitere jarriko inateke. Eta ustot hori asko zer osasuntxoago izango litzatekera jendarte gisa. Espetxeak dena den ere badu beste ertz bat, eta hori da zer gertatzen da behin espetxetik aterata, bergi gizarteratzea zin puntutan dagoen gure gizartean, nork laguntzen zaitu, hainbat eta hainbat urte lau pareteetan isolatuta egon ostean berriro ere gizartearen martxara berriro ere ohitzen, nolabait esateko badirudi Eusko Jaurlaritzatik aukerak behintzat lanerako baliabideak jarriko dituela eta bide horretan lanean egiteko borondatea duela, ez dakit nola ikusten duzuen. Gizarteratzaren behintzat, edo era orokorrean behintzat. Nik ezagutzen dut jende desente, lagunak ezin bat ere, espetxetik atera dena, ezta? Eta, karo, geratzen da, arrazoi politikoengatik egon direla espetxean, eta horrek esan dugu bezalaz, baina garbi dago, sarea oso importantea dela, aurkitzea herri bat ez dena ja lentzena, ze bizi gara azelerazio historiko garaietan, orain dena aldatzen dago itidera, horre guztiak adierazten du, laguntzen du edo oztopatzen du persona horren garapena, baino. Azkenean, lehenengo galdera espetxea zertarako da. Zer espetxea zaineteke persona txikitzeko, personak persona izateari usteko, hor sartuta, edo da justo kontrakoa. Da, personak bere gizatasuna garatu izateko eremu bat. Ja, abiapuntuak oso ezberdinak dira. Orduan, bigarrena, ontzat ematen badugu gizarte bezala, horrek esan nahi du, espetxealdia ez dela bukatzen, kondena bukatzen den egunean, baizik, Ibonek esplikatuko du, baina zurekin dara mazula oraindik, eta horrek ere eskatzen duela prozesu ikuspegi bat edo, prozesu horren beste pauso batzuk eskatzen dituela. Eta horretarako euki behar da asmo hori, helburu hori, baina gero euki behar dira bitartekoak. Ez badago bitartekorik, asmoetan bakarrik gelditzen da, ezta? Lehenengo premisa hori kontuan hartzen baldin bada, nahiko kontra esankorra dirudi, espetxera joan, eta gero bergizarteratze hori bihitz kontra jarri dirudite. Bai, eta Jonik hausun da aipatu duen bezala, eta azkenean kontuan hartu behar dugu, beste gauza da, delitu baten ondorioz ordaintzen da nolaiteko zigorra, baina, karo, zigor hori espetxe barruan betetzeak ekartzen duena da, nola baitzaterrain, administraziopean pertsona baten nolaiteko bilakara baitere daukazula, eta horre maila batean jarri barko gintuen, debate ezberdin, beste debate horiek alde da, baina denbora guzti zertarako baliatu beharko litzateke. Eta errealitatea gaur-gaurkoz dagoena da, denbora hori bakarrik zigorragoa edo zigortzaileagoa izateko, baina ez dela bideratua ez. Espetxe sistema osoa zigorraren gainean ereikia dagoelako, eta espetxearen bizimodua zigor hori egunero bizi araztera dagoelako bukatua. Beraz, bergizarteratzerako posibilitaterik ez, eta are gehiago esango nuke, urteetan espetxeraturik egondako pertsona horrelako baldintza batzuetan bizi izaterak ekartzen zaituna da bere momentuan agian bete izan dako nobeteko delitu hori, ez dakit ez, urteak pasau eta gero, egoera kaskarrago batean egoteak. Deslotura batzuk badaudelako, eta norbera baitere, bilakaera hori, ez dakit ez, askoz ere modu gaiztoago baten bizitzeko eramaten bazaitu. Eta zer libratzen zaitu? Libratzen zaitun bakarra momentu honetan bada, norberak okin dezaken sare propioa, pertsonal edo kolektiboan. Baina estrukturala, administrazioak, politika sozialek eta barrek gara dezaketena, ez du inoren eseren bermerik. De hecho,
Galetu beharko genioke, eta ni ez naz oberen hau esateko, zein ni naz behin baino gehiagotan espetxeatu izan den pertsona, baina zenbait pertsonek espetxea bizi izan dutenak edo espetxeatu izan direzenak, zenbait pertsonek reinzidenteak igurtzen diren berriro. Eta horren atzean ez da bakarrik, ez dakit, modus vivendi bat, badagoela, modus vivendi bat, baizik eta dagoela, erroko problematika bati aukera edo aterabide bat emoteko ezintasuna. Eta bueltatzen az berdinera. Eta espetxealdi tarte hori administraziopean dagoen erantzunkizuna da. Eta horren ondorioz baita ere orduan jarri beharko luke fokua horretan. Administraziope ze paper bete beharko luke espetxealdia hori bizitzen danean. Ze paper bete beharko luke eta ze bitarteko jarri beharko lituzke. Eta gaur egun dagoen elementu nagusiena da zigortuago izatea. Horrekin ez dugu pertsona hobea horik sortzen, argi dago, txarragoa. Bueno, alde batera utziko dugu espetzen gaineko eztabaida interesgarri hau, bihar ostirala hasiko delako Euskaraldia, eta horren atariko UEMak, badakizue udalerri Euskaldunen mankomunitateak argitaratu duelako txosten bat, eta bertan plazatutako datuak ez direlako pozgarriak. Hauxe da ez, errealitatea gaurkoz, horrelako ikerketek horrelako datuek argitaratzen dute guztiok dakiguna, ez, azken finean, ez? Bai, euskararen erabilera zaila, lehenengo erabilera egon dadin ezagutza egon behar da. Eta hau da gauza tontakirea dirudi, baina erabilera egon nahi badugu ezagutza ere igo egin behar dugu, ezta? Gero, aztertu behar da, zer gertatzen ari den herri euskaldun horietan, nola esan nuke, ez dakit, orendain bezalako herri batean, ez dakit horrein duten neurketarik, oso euskalduna dena, etortzen da, ez dakit, arabiar familia bat, 10, 15, 20 personarekin, eta oso ondo, baina horrek eskatzen du, edo badago politika bat, hori euskalduntzeko, edo horiek ez badukate aukerarik euskalduntzeko eta bar, azkenean herrian, horiek dakite txapurreatu ezaketen gaztelerarekin eta bar, azkenean dena bukatzen dugu gazteleraz hitz egiten. Hori da, ikusi behar dugu ere, zehazki zer den gertatzen gehien. Oso erresa da, gaztei errua botatzea, betikoa. Eske baina jendeak ez du hitz egiten, eske jendeak ez du, eske jendeak Netflix ikusten du, eta uste prozesua konplejoagoak direla. Eta Euskal Herrian badakigu hau gertatu izan zaigula gure fase historiko ezberdin. Eta hori esan da, nik uste dut gabezia nabarramen badokagula politikoa berriro. Bai, ez gera ausartzen euskararen normalizazio politikak egitera. Eta horrela ez gera ausartzen. Impopularrak direlako politikoki. Impopularrak, euskara normalizatzeko politika serioak eta ausartak egiteak boto asko emango balitu, ja euskaldun dut ez da guztiz horrela, baina azkenean, klaro, eta erabaki politikoak ez dira bakarrik euskararen legea eguneratzea, da komunikazio politika, da zerran importanteago, ETV bat edo ETV bi, ni bi eta negoten azgero, baina, eta barret, politika linguistiko serioak, dirua jarri behar da, lan ideologikoa egin behar da, eta horren ondorio bat da.
Ez ematen du, eta askotan, euskararen etxaiek edo euskararen kontrako esatuten ikusten, jendeak ez du hitz egin nahi. Jendeak ez du nahi, ez da erakargarria. Euskara egin behar da erakargarria, eta euskara egin behar da beharrezkoa. Ez da, ez du izan beharrain polita euskerak, izan behar du beharrezkoa laneko hizkuntza, eguneroko hizkuntza, euki behar du bere prestigioa eta barrez. Eskerrak, gizartetik eta herrigintzatik eta sustatzen den, eta oraindik ere, moikano batzuk horre jarraitzen dugun, horren alde, baina bai, kezkatzeko, hori konkretuki kezkatzeko modukoa bai. Bai, eta gainera, justo, agian igual oinez, alarma puntu nabarmenago bat igual, azalarazi izan da, arnaz guneetan edo gune euskalduneetan emondan oiteko ez, erabileraren oiteko jeitxiran, baina argi dagoena da hori dala politika oso baten eta integralago baten oiteko elementu garrantzitsu bat, baina ez bakarra ez. Eta ni banator hausnarketarekin. Igual kuriosidade moduan edo aipamen moduan aipatuko nuke, ez? Justo bihar Euskaraldia abiatuko dugu eta justo baste honetan euskalduntasuna bogan jarri izan duen oeteko aurkikuntza baten berri jaso izan dugu eta besteak beste nagusiki zabalpena izan dugunean gaztelera esan hizkuntza nagusiena, ez? Horre mai baten jartzen gaitu zelako ataken gaude, ez? Gaude gure euskalduntasun jatorrari inguruko eztabaida egiten eta gure hizkuntzak behin batean bestelako pixu bat dauko, ez? Eta horre maila batean jartzen gaitu, gaur egun daukagun atakaren erdigunean modu metaforiko batean, ez? Iruditzen zait nahiko interesgarria. Bai, ez, kritikarekin bat egiten dut, nabardura txiki bat egiteko, segia da, aurkezpenean euskaraz egin zuenik ere izan zela, eta gero jarraipen eta oi hartzun gehiena eman diotenek euskarazko medioak izan direla ere. Beraz, jende asko ez da enteratu gazteleraz izan zela aurkezpena, ez? Baina, bai, nik uste dut, oso esangoratxoa ze pasa dute urte bete eta piko, aurkezpena hau prestatzen. Eta, hombre, bazan, ez, pixka bat, aukesea, 3 egun lehenago, elkartu, eta pixka bat antolatzea, eta hori simbolikoa da, baina dena den ni oso pozin nago, zeritzen oso berri pozgarria dela, nik nire urrutiko beste herrialde bateko lagun batek kontatzen dut, eta esan nire, irituko zezu tontakeria bat, baina ni nago zeharo unkituta. Eta esan nintzen, ulertzen dut, eta esan dut, igual tontakeria bada, ez? Baina behar dugu autoestimua. Eta zerbait, irulegiko hitz horiek agertu direnak ez gaituzte egiten ez euskaldunagoak, ez daukago eskubide gehiago horregatik, ez gera hobeak, baina zerbaitegatik sentitu duguna poza. Ez? Esatea, ulertu dugulako duela 2000 urteko hitz bat. Eta ere torreko zaigu ez dakin nola, baina ez du esan nahi, baina sentitu dugu zerbait, ez? Eta egiten zait, euskerak ere behar dituela politikekin batera, behar dituela ere, azkenean elkargune bat delako. Daramagu, nik lehenkoan esatu nuen, daramagu urte pare bat, ez da zer gertatzen da, baina dena gure artean aserretuta, eztabaida, sare sozialetan, karraxik, blokeo, ez da gizan. Eta hau gertatu denean, ikusi jende pila bat, aserre gineana, dena lagunak, ez? Ez du asko irango, baina, ez sortu du, giro baikorrago bat, eta bintzat ongi etorri izan dira, eta gero, zientzialariek egin ezatela berain lana, baina, sentimenduak hor daude. Eta emon dizai egun berrespadirezen baliabideak zientzia gehiago eta euskaraz egin alizateko. Eta ni ja, joneri gehituta putxu eta punte bat, eta ja, UPN-eko norbaiteri entzuten badiot. Ni rotondo bat ingo nukela hor ganean, eta horrek ez du zera adirazten, ni parkatuko doztezu, postasuna bikoitza bihurtzen da. Ze horrek adirazten du, benetan, Lingua Navarrorunen funtsa, eta Lingua Navarrorunen atzean dagoenaren, ez dakit ez, dagoen kontrakotasun horrekiko, dagoen errealidadea. Tamalez baitere gure herria bada, baina apurtzuek postasuna baitere, areagotzeko. Ez que batzuk postu gara eta bestak aserretu. Ez dute disimulatu. Eta gehienko bat postu gara. Baina, postasun horrek laguntzen duen Euskara azpotzen egunerokotasunean, bihar aipatu dugu Euskaraldia eta bien bitartean pantailaldia, Hamaika Telebistako hainbat edukiak tarteko. Eskerrik asko beste behin, gurean izategatik, Joransa eta Ibon Meñika, eta ordu behitatik aurrera eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik ondo izan.